musika gu ere gustora. Herria herri izan dadin, bizia herrian egin, zurekin eta nirekin, bakoitza bere bidetik, baina elkarrekin. Kaleko girona eta berriketa, gai baditugu gure dendariak eta zerbitzariak nima ditzagun tarteka, eurei esker baitaude kalean beteta. Herria herri izan dadin, bizia herrian egin, zurekin eta nirekin, bakoitza bere bidetik, baina elkarrekin, baina elkarrekin. Txentaluz, paiazoak gara. Bat beero, txero lero lero, bat beero, txero lero lero, bat beero, Amaitu duzue? txero lero. Ez! Bat beero, txero lero lero, bat beero, Aizue, hau txero- adar jotze bada, ja, Bat beero, txero lero Bueno, lero. jakin daiteke zertan ari zareten. A ber, Nerea, gauzatxo bat. Egun guztia daramagu hemen sartuta eta asperrin da jaude. Egia da, gainera gailu digitalak kendu dizkiguzunetik jezakigu zer egin. Bueno, hori ez da asperdura, hori mendekotasuna da. Pantailarik gabe ere bizi daiteke, baita divertitu ere. Asperdurarik gabe ez legoke dibertsiorik. Asperdura existitzen da. Tira, aspertuta bazaudete, ate magikoa irekiko dut. Oi, azkenean! Ei! Leku berri batera bidaliko zaituztet. Ikusiko duzuen nola ez zareten aspertuko. Tira, segi eta ez ahaztu oroigarria. Agur, Nerea! Arazen bakotxe! Lots, ematen du hemen konpontzen dituztelak autoak. Bai, hau da kotxen ospitalea. Noski horregatik. Guazen, Lots, guazen. guazen. Ai, momentu, kontuz. Ui. Zorabiatu egin naiz, nekatu ezakit zertatu zaila. Lasai potx, hori jetlag da. Jetfliesa da, oso hitz aparta da, Guazen jetflies pizka bat, ez lagundu, Bai, Lots. Guazen, mesedez. Kaixo! Bai, kaixo, zer esate lotz eta pot? Begira potx, ja ospetsua gara. Bai, aizo, zuzara autoen medikua? Ez, ni mekaniko naz. Eta zer egiten duzu eba hemen? Ba, lana egin da, buruzue, lana, etorri, buzu epine eta nebi lanea. Ados. Ona etortzeak guraso askori beldurra ematen dion arren, nahitaezkoa da autoak egoera onean mantentzeko. Makina pila badaude gainera. Autoak igotzekoak, gurpilak zuzentzekoak, punta-puntakoak. Amazazpitxon. Ez dakit, Lots, hau. Torlokoak askatzekoak ere badaude, eta erraldoiak dira. Makina bat gurpil ere badaude. Eta galtzeko errazak dira argi ez bazabiltza. Lots, begira. Vale. Poze den hemen. Bai. Zer, dana prest, o... Doina entregatzeko bezala? Vale. Ba, orduen, urrungo arte. Agur. Lots, gauza bat. Zer? Aztu zaite esatea, baina hau nonbait jarri behar zen. Hau, ez dut uste. Hau nereari eramango diogu. Nereari bat, Lots, entzuten duzu zarata magikoa? Bai. Ere gure zait daude, guazen! Begira zekarri dizugu!
Nerea, geundela hau ikusi eta zu izan zaitugu gogoan. Asko eskertu dizuet bikote, baina hau erabiltzeko dagokion kotxea beharko nuke. Bai, Nerea, baina kotxe bat ez da ate magikotik sartzen. Jakin beharko zenuke. Egia da. Venga, oso ondo. Venga, azkena, Azkena, Bueno, Maria, nahiko da! Askun! Ni tontakeri horreko zorduri jartzen hau. Baina bazen eukala, Askun. Nerea, ni enintzen honetarako jaio. Nik beste doai batzut ditut. Erronkak egin baino, erronkak antolatu egiten ditut. Oraingoan ere? Oraingoan ere, bai, Nerea. Ikusi nahi duzu. Abante. Kaixo maiteok, dagoeneko nabaritzen da lehiakortasuna kalean. Gaurkoan ere erronka itzela jarriko diegu gure lehiakidei. Prest? Guazen! Erronka non? Idazkunak! Prest gaude gaurko erronkarako eta nire eskuinaldean ditut talde naranja! Alain, zela zuen taldearen izena? Potxe eta Lotx! Ezagunak egiten zaizkigu, horiek, baiet. Bai. Gure lagunak dira, haupa, musu bat hemendik. Bueno, eta nire eskerrok aldean, talde urdina! Zela zuen izena, Ekai, zuen izena? Urdinak. Oso originala, Urdinak, oso originala. Bueno, lagunok, gaurko erronka oso simplea da, Begira ze edalontzi presioso ekarri ditudan, eta hause da erronka. Ea nork lortzen duen, edalontzi torre altuena egitea. Baina kontuz, minutu bakar batean, bale? Alain ulertu duzu? Bai. Zuk Ekain? Bai. Oso ondo. Ekin egingo diogu erronkari. 3, 2, 1, denbora! Hau pasuek, a ber! Amaitu da erronka, zenbatuko dugu zenbateko jara egin duzuen. Venga, nirekin batera, talde naranja, Potxe eta Lotx. A ber, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, hau pasuek, txalde bat zuen dako, oso ondo. Ea orain, talde urdinak, zenbateko hilara egin duen. Venga, Ekain, zenbatu nirekin, Guatzen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bederatzi bat talde naranja, Potxe eta Lotx taldea garaile, hau pasuek! Oso ondo, Alain. Opari badukat zuentzako, irabazleak izan zaretelako. Nahi duzu jakin zer den? Bai. Seguro? Bai. Begira, zuentzako pustarri bat. Oso ondo partekatu guztien artean jolasteko, bale? Bale. Talde urdina, tristeza bete pixka bat. Ez da jolasa besterik ez da, izue. Gogoratuko dugu etxean ere bai. Parte hartzea da... garrantzitsuena! Oso ondo, agur! Datorrenean igual zuen ikastetxean. Kontuz, izan bihurri, aio. Aizu bikote, hausnartu duzue Asperduraren inguruan? Hori da lehen asmatu duzun hitza. Begira, Nerea, Lotxek eta biok nahiago dugu bizitza unean bizi. Bai? Bai. Momentuko erronkei aurre ginez? Bai. Segi logela txukuntzera? Bai. Ez, Lotx, ez. Nerea, hori esaten genuen modu metaforiko batean. Modu metaforiko baten. Noski, izan ere Asperdurua positiboa da bere horretan. Ai, zuek. Tira, agur esateko unea iritsi da. Mila esker pantailaren beste aldean egon zareten guztiei. Asper bideokliparekin utziko zaituztegu. Bitartean, izan bihurri eta eutsi goiari! Elkarren antza duten lau pareta zuri. Lanpararen azpian bi euli urduri. Naita ere ezin dut ipurdia mugi. Minutuak orduak direla dirudi. Bat, bi, hiru, lau, asper, mugi, da orain zer mugi, altxa laster mugi, ipurdia ezker eta eskubi.
Oioak sortu zaizkit eskuetan, jarri ditudanean itzalak paretan. Txoriak lumak ditu bere egoetan, nirekin jolastera aldator benetan. Asper mugi mugi, ta orain zer mugi mugi, altxalaster mugi mugi, ipurdia ezkerta eskubi. Izan naiteke barku baten kapitaina, otsoa zagutxoa errege liraina. Arkakusoa edo ezpata arraina, Irudimena ainda jostailu bikaina. Bat, bi, hiru, lau, asper mugi mugi, ta orain zer mugi mugi, altxalaster mugi mugi, ipurdia ezkerta eskubi. Hei! Aspertuta aspertzez, aspertu da